Datorrela horregoko bikotea. Aitodor Uspudun Otaegi Errezildarra eta Naiara Urresti Alberti Getariarra.
izateaz gai lagun ona ere bai, diotez eskerrik asko zuri manesturre aldai. Guardi, alta! Beinola sartu ginen txapelketaren kaltean, garaia heldu da lehia usteko apartean. Alare kantu zeriko dugu biok jotantean, eta ikusiko gera erromeri batean. Kaiko trikitixan, 31,3 puntu lortu dabe.